Gabon, ongi etorri, hau gehiagora. Martxoaren 8ko grebaren atarian feminismoaren erronkak aztergai. Une politiko honetan arriskuan daude borrokaren bitartez lorturiko aurrera pausoak. Saiakera badago feminismoa leuntzeko, eduki zusteko, berau maneiatzeko. Kalearen aldarria politika eraginkor bilakatzen ari dira gero erakundeak. Eta sektore pribatuarekin zer egin. Egoeraren analisia egiteko emakunderen gidaria dugu gurekin Izaskun Landaida. Landaida Anderea, Gabon. Gabon. Ongi etorri hau gehiagora. Helduden martxoaren 8ra begira, kanpaina atera duzue argitara, protagonistak dira lau nerabe eta historiako lau emakumezko erreferente. Emakumearen ahalduntzean jarri duzue koska. Kiko dugun hori izan, ez dugu behar gure bizitzaren gidoia idatziko duen inor. Generoak ezaritako mugarik gabe, erabakitzeko eskubidea dugu. Gure aurretik bidea egin eta historia aldatu duten emakume ezagun eta ez ezagunak ditugu eredu. Gu, haiek bezala prest gaude eta argi dugu. Zuk ere argi duzu? Gizarte osoak bermatu behar du emakume eta neska guztiek euren eskubideak askatasunez eta berdintasunean gauzatu ahal izatea. Martxoak 8, emakumeen nazioarteko eguna. Emakunde. Zergatik zentratu zarete neskatoengan, bereziki kezkatuta zaudete? Bueno, uste dugu emakumeen eta nesken alduntzea funtsezkoa dela, 1990 eta 1985 Beijingeko nazioarteko batzarrean argi da garbi esaten zen emakumen alduntzerik gabe ez dagoela berdintasunik, eta orain 2030 agendak ere garapen iraunkorraren helburu horien artean emakumeen eta nesken alduntzea 5. helburu bezala jartzen du, eta genero berdintasuna, eta horrexegatik erdigunean jarri nahi izan dugu emakumen alduntzea, eta zein garrantzitsua den neska gazteek euren erabakiak genero estereotipo mugarik gabe hartzeko eta horretan gizarteak laguntzea eta babestea. Iazko greba feminista mugarria izan zen, tartean zegoen ere Manadaren sententzia eta jende askori barrenak mugitu zitzaizkion. Esango dugu mundura gure lanik gabe ez dagola bizitzari. Honeko 80 emakumea gara, baina jefaturak dira aldrebez, gehienak gizonak dira. Ez dugu gizon eta emakumeen artean berdintasun bat egon behar dela eta denek ulertu behar dutela ala dela. Espero gure hurrengoek gozatu ahal izanak ukin dugunana. Aurten ze aurrikuspen dituzue, zer nabaritzen duzue gizartean? Nik uste dut erantzun benetan oso garrantzitsua egongo dela. Berdintasun politiken arloan uste dut une kritiko batean gaudela, kontrako jarrerak agertzen ari dira. Argi dago berdintasunari esker eta feminismoari esker aurrera pauso asko lortu direla, eta hoiei erantzunteko kontrako jarrerak ere agerian jartzen ari dira, eta benetan uste dut ezin direla emakumeen eskubide kolokan jarri, eta defenditu behar direla eskubide horiek, eta kalera ateratzea ere eskubide horiek eta lan askorekin lortutakoak defenditzeko modu bat da ere, eta horregatik nik uste dut aurtengo erantzuna ere oso garrantzitsua izango dela. Azken urtebetean bereziki ahaldun den mugimendua izan da pentsiodunena, pentsioduinen aldeko borrokan lan izugarri egin dute, eta hor, fenomeno berezi bat sortu da, edadeko emakumeak euren artean loturak sendotu dituzte, antolatu egin dira, eta euren aldarrikapenak entzunarazi dituzte. Emakumeak dira gehienak, gutxien kobratzen dutenak. Eta gure eskatzen dugu duintasun bat. Guztientza, baino batez ere, gu emakumea garelako eta feminista garelako, batez ere gaude hemen emakumeen batzuen alde. Gure eskakizunak bete arte, garbi daukagu hori. Pentsiodun inor ez dadila pentsión kaskarrerekin bizi. 40 urte hauetan lana egindunak merezi duela duintasun bat, ez da? Unkigarria da, ez da, agian lehen aldiz ahaldundu dira emakume hauek edabe batekin jadanik, eta emakume hauek emakunderen gana jo dute, zuen bitartekaritza eskatu dute laguntzeko pensio duinen aldeko defensa horretan, zer egingo du emakundek edo zer egin dezake?
Bueno, gu esan duzun bezala eurekin bildu ginen, ez bakarrik honeka elkartekoekin edo plataformako kideekin, baizik eta beste osatuta dagoen pentsiodunen plataformako emakumeekin eta Euskadin dagoen emakume alargunen federazioko emakumeekin, ez? Eta, guk esan geniena zen gure berdintasunerako planean ardatz estrategikoan antolakuntza sozialaren ardatz estrategiko horretan emakumeen autonomia ekonomikoa bizitzan zehar bermatzearena helburu bezala jarrita dagoela eta noski pentsiodunak diren emakume horien alde ere lan egiteko konpromisoa dugula eta gure eurekin hartu gehiendun erabakia izan zen, hasteko ikerketa bat egingo genuela euren egoera zein den maiganean jartzeko eta apurka-apurke neurriak hartu ahal izateko. Egia da, pentsioetan dagoen arrakala hori emakume hauek euren bizitza osoan pairatu duten berdintasun ezaren adierazlea dela eta horrezegatik gure ustez benetan beharrezkoa dana da bermatzea emakumeen autonomia ekonomikoa euren bizitza osoaren zehar, ez da? Jende askok pentsatuko du agian, tartean emakumeak ere bai, martxoaren 8an planto egitea eta lanik ez egitea, zaintza lanak ez egitea edota ez kontsumitzea alperrikakoa dela. Tartean dago ere Euskal Patronalaren presidentea. ¿Qué le parece la convocatoria de huelga para el 8 de marzo, la huelga feminista? Bueno, yo evidentemente no soy muy partidario de las huelgas. Yo creo que las cosas hay que reivindicarlas o hay que intentar convencer de otra manera, pero yo respeto todas las iniciativas, igual que fue el año pasado. Zer erantzungo zenioke Roberto Larrañagari, zergatik da garrantzitsua gelditzea? Mugimendu feministak oso argi esaten du, ez? Mobilizazioa lan grebatik aratago duan proposamen bata, ez? Eta nahi dana batez ere da bizitza, pertsonen bizitza erdigunean jartzea eta hor argi da garbi esan zaintza lanen edo aldarrikatu zaintza lanen garrantzia, zaintza lan horiek erantzukizunez banatu behar direla, emakumeen autonomia ekonomikoak duen garrantzia, gauza guzti horiek eta noski emakumeen lan baldintzen alde lan egin behar dela, ez? Nik uste dut benetan aldarrikapen hauek egiteko era desberdinak daudela eta bata dela noski egun horretan kalera ateratzea. Egia da, emakumeen artean ere aniztasun handia dagoela eta batzuk nire ustez privilegiatuak garela zeren eta kalera ateratzeko aukera izango dugu, beste batzuk ez, agian lan prekarioetan dauden horiek, baina horientzako ere mugimendu feministak aukerak maiganean jarri ditu, ez, kontuan izan da, aniztasun hori ere dagoela emakumeen artean. Eta gure aurrekariak nire ustez izugarrizko lana egin zuten guk orain ditugun eskubide horiek eduki ahal izateko, guri orain tokatzen zaigu eskubide horiek defenditzea, aldarrikatzea, atzetik datozen belaunaldi horiei eskubide horiek bermatzeko zeren eta ikusten ari gara ezin dugula ezer lortutzat emonez. Emakumeen eskubideak krisi garaietan beti kolokan jartzen dira eta hori da egun horretan aldarrikatu behar dena eta eguna proposa hori defenditzeko eta hori argi da garbi esateko eta emakumeen arteko izpatasuna edo alduntze kolektiboaren irudi erraldoia mundu osoan zehar azaldu ahal izateko aukera sinobea. Zuk diozun bezala sektore publikoan aritzeak horretarako aukera ematen digu, gelditzeko aukera ematen digu, bermeak Larrañaga jauna sektore pribatuaren ordezkaria da. Eta Pilar Kaltzada kazetariak horri buruzko galdera prestatu duzuretzat. Azken urte hauetan izan diren aurrerapenen atzean, oinarrian, politika publikoen eragina egonda.
Politika publikoek, arauek, legeek marko bat ezarri dute, eta marko horren arabera bereiziki sektore publikoarekiko beharrak sortu dira. Behartu eginda neurria handien sektore publikoa, emakumeen eskubideak aintzat hartzera eta hoien despliegea egitera. Sektore pribatuan ordea ez da horrela gertatu. Oraindik borondatezkoak dira neurri hoietako asko. Gauden egoeran egonik, gizartearen eskariak entzunda, 2019 urtean gaudelarik. Iritsi da momentua sektore pribatua borondatetik harago joan dedin eskatzeko? Hor gabiltza ez, sektore edo enpresa pribatuekin lanean baita ere ez. Badakigu badagoela derrigortasun bat 250 langile baino gehiago dituzten enpresa horietan, berdintasun planak egiteko edo diagnosiak, baina guk batez ere badugu subentzio lerro bat, enpresa txiki zuzenduta dagoena, kontuan izan da gure autonomia erkidegoan enpresa txikiak eta ertainak gehienak direla ez. Eta egia da, oraindik bidea dugula egiteko, baina egia baita ere hor lanean dabiltzatela emakundetik ematen den ziurtagirea, berdintasunaren alde lanean ari direlaren ziurtagiri hori lortu daudienak, euren artean sareak sortzen ari dira, ikustarazteko berdintasuna apustu estrategiko bat dela, eta berdintasuna enpresetan txertatzea justizia sozialarekin lotuta dago, baina bereziki eta batez ere kalitatearekin eta berrikuntzarekin, eta apustu estrategiko bat dela, eta bere ondoriak dituela ere enpresen emaitzetan, ez? Eta hori da dugun helburua ikustarazi eta enpresek barneratu dezatela berdintasunak ekarten dituen onura guzti horiek, ez da? Aipatzen ari zara behin eta berriz elkarrizketan, une hau kritikoa da, erabakigarria da, eta ostiraleko grebaren aurkezpenean ere halaxe mintzatu zinen. Emakumeen eskubideen aurkako eraso zuzenen testigu izaten ari gara azken aldian. Eta arriskutsua eta oso larria deritzugu egoera honen aurrean, martxoaren 8an kalera irtetea, hainbeste lanaren ondorioz lortutako eskubide hauek defendatzeko modu bat dala uste dugu. Benetako arriskuan daude lorpen feministak? Nik uste dut baietz, esango nuke gure esku dagoela, neurri handi baten, pentsatu gure dut gizarte heldu bat dugula, gure ordezkariak aukeratzeko orduan, baina ikusi dugu zer gertatzen ari den edo zer gertatu den beste autonomia erkidego batzuetan estatu mailan, edo Europa mailan, edo nazioarte mailan, ez? Orduan, uste dut adi egoteko une bat dela, eta elkarlanean aritu behar garela eskubide hauek defendatzeko, eta berdintasunean aurrera egiten jarraitzeko. Ez du edo zein gauza balio. Geldirik geratzea atzera egitea da, atzera pausoak ekiditu behar ditugu, eta horretarako prest egon behar gara, eta, adi, esan dodan bezala, ez? Argi dago momentuz Voxek behintzat garaipen bat lortu duela, izan ere eztabaida politikoaren erdigune hori, balantza hori bere aldera kokatu du, eta azken aldian Partidu Popularreko buruzagiak ere halaxe mintzatzen entzuten ari gara. Un invierno demográfico que pone en riesgo el sistema de pensiones, el sistema de salud, el sistema de prestaciones públicas. Entonces yo creo que haríamos bien en este país en dejar de preguntar por la ley del aborto. La verdad es que creo que es bueno simplemente conocer que lo que llevas dentro ya es una vida autónoma. Nosotros apostamos sobre todo por la autonomía de las mujeres para dar un portazo a esa persona que no se está portando bien con ellas. Erasotzaile matxistak, emakumeak ongi tratatzen ez dituzten gizonak dira kasadorentzat. Eufemismo horiek onargarriak dira? Ikusten ari gara, erabiltzen ari diren estrategia bat dala, ez? Nahasmena da lortu nahi dutena, nire ustez, gure artean ez dakit, eztabaida sortzea, gai batzuen aurrean
ez dakit ikuspuntu desberdin horiek kolokan jartzea edo desadostasunak lortzea, baina oinarrian dagoena da berdintasuna eta feminismoa eta feminismoari esker lortutako aurrerapen horiek balio estea, gutxi estea, eta hori da onartu ezin duguna, baina erabilitako eufemismo edo ideia horiek adi egon behar gara, erabiltzen duten estrategia horri aurre egin alizateko, bilatzen dutena da hori. Gure artean nasmena eta bai. Erronka ugari ditu feminismoak aurretik, horietako bada soldata arrakala, eta gaur Jaurlaritzak hainbat neurri iragarri ditu, besteak beste kontratu publikoak ematerako orduan, nolabait baloratu egingo da ardura postuetan kopuru osoaren 50% erdia, emakumezkoak izatea, eta puntuak emango zaizkie ere desgaitasunen batuten emakumeak, edo indarkeria matxistaren biktimak diren emakumeak kontratatzen dituztenak. Hala esan du gaur Pedro Azpiazuk. Emakumeen eta gizonen arteko berdintasun politikak eramatea aurrera kontratua gauzatzeko orduan. Gizarte desabantaila egoeran dauden emakumeak kontratatzea lan merkatura sartzeko zailtasunak dituztenak. Ogasun sailburuak ere oso deigarria egin zaidan zerbait esan du, eta da hain zuzen ere 2030 urtean Euskadi soldata arrakalarik txikiena duten Europako 5 herrialden artean kokatu nahi duela. Hortaz, 2030 urtean oraindik soldata arrakala izango dugula onartu behar dugu. Hombre, nik uste dut argi eduki behar dugula egiturazko arazo baten aurrean gaudela, multidimensionala, eta emakume eta gizonen artean dagoen berdintasun eza hori betikotzen dauen arrazoi nagusienetako bat. Eta arrazoi desberdinak dute eragina arrakala horretan, ez bakarrik soldata berdinagatik gizonak emakumeak baino kobratzea, baizik eta emakumeak direla gaur egun oraindik zaintza laneta sarduratzen direnak, edo zatikako kontratuetan gehiengoa, edo ordaindu edo kontraturik gabeko lanetan dabiltzatenak, horrek guzti horrek du eragina soldata arrakalan. Eta horrezegatik eta kontuan izan da, hau egiturazko arazo bat dela oso zaila, argi dagoena da gobernutik, hainbat departamentu, 6 departamentuen implikazioarekin, estrategia bat prestatu dela, 20-30 urte horretara alden eta egoera honenean heltzeko kontziente izan da gaiak duen zailtasuna, eta hori kontuan izan da azpimarratzen eragile guztien karpena eta implikazioa beharrezkoa izango dela arazo honi erantzun egoki bat emateko. Sailburuak aipatu ditu hainbat neurri, adibidez gaur onartu den instrukzioa kontratazio publikoetan genero ikuspegi hori txertatzeko, lan ikuskaritzatik ere lanean ari dira, hainbat hezkuntza arlotik ere ikasketak aukeratzerakoan rol eta estereotipo horiek albo batera usteko helburu horiek, guzti arlo desberdinetan lanean ari gara, enpresei ere diru laguntzak ematen berdintasun diagnostiak eta planak egiteko. Ikusten dugu, arazo oso erraldoia dela, egiturazkoa, baina honen aurrean nire ustez bi aukera daude, edo ikusita egiturazko arazo hori zein den beste alde batera begiratu, edo saiakera egin eta hori da planteatu dana, kontziente izana duen zailtasuna. Soldata arrakala dela eta gizon eta emakumeen arteko soldata berdintasunaren egunaren bezperan LAB sindikatuak ekintza bat egin zuen, eta Emakunderen Gasteizko egoitzan sartu zen sindikatua, hainbat pankarta eskegiz. Sartu gara Emakunden eta hor burutu dugu batzar bat, gure artean soldata arrakalari buruz hitz egiteko, baina bide batez salatzeko ere
Emakunden orain dela 30 urte sortu zenetik orain arteko egindako ibilbidean ez direla eraginkorrak izan emakume gehienen lanbaldintzak eta bizi baldintzak iraultzeko. Pentsatzen dut ekintza hori etzelagian zure gustukoa izango eta sindikatutik leporatzen dizuetena da zuen jarduna epelegia dela. Bueno, azpimarratu nahiko nuke hori euren jarrera edo erabakia dela eta nik errespetatzen edo dela, baina benetan injustua iruditzen zaidala eta horrela esan behar dut. Alde batetik, erakundearen ibilbidea kontuan izan da, 31 urte hauetan, gero kontuan izan da, horra erakundea ez duala bakarrik, baizik eta atzean langileak daudela, eta izugarrizko lana egin dute 31 urte hauetan, eta horrek nire ustez eragin bat eduki du gure gizartean, eta gero injustizia bat baita ere, ze azken finean emakunde instituzio bezala mugimendu feministaren lorpena izan zen. Azkenengo 24 urte, nire bizitzako 24 urte daramat gaiari lotuta, arlo desberdinetan, azkenengo 6 urteetan emakunden eta intensidade askoz edo gehiagoz, baina ikasi dodana urte hauetan da aliantzak beharrezkoak direla, eta nire ustez feminismoak beste motatako aliantzak edo aliantza berritzaileak egiteko aukera ematen digu, eta nik uste dut hori dela bidea egiturazko arazo hauei benetako edo behar den erantzuna eman alizateko. Soldata arrakalak zenbaki bat dauka Euskadin, 24,4, alegia emakumek, gizonezkoek, baino 24,4 gutxiago irabazten dute urtero. Eta soldata arrakala aipatu duzu, erabat lotuta dago, feminizatuta dauden lanpostuekin, une hauetan hainbat gatazka greba ditugu Gipuzkoan, komisariatako garbitzaileak, Bizkaian, etxez etxeko zerbitzuan aritzen direnak. Dugu hemen honen atzean badagoela udaletzeen eta erakunde publikoen oroar asmoa zerbitzu hau desagerrarazteko edo behintzat txikitzen juteko. Garbialdi, escucha, la limpieza está en lucha. Somos las que limpiamos las habitaciones y las habitaciones son la primera presentación, digamos, entre los clientes, que se valore nuestro trabajo sobre todo. Izugarri zapalduta daude milaka eta milaka langile hauek, kontraesan badago, erakundek esaten dutenaren artean, edo ideala izango litzateken horren artean, eta gero errealitateak erakusten diguna. Bai, errealitateak erakusten diguna da, lehen aipatu dudana, egiturazko arazo baten aurrean gaudela, eta konponketa arazoa hain komplikatua danean, konponketa ere ezin dugu espero erraza izatea, eta arlo desberdinetako neurriak hartu beharko dira, ez? Alde batetik, kontratu horiek martxan jartzen dituztenen aldetik, baina baita ere enpresen aldetik eta sindikatuen ordezkarien aldetik, ez? Horrexegatik, elkarrizketarako mailan edo gizarte elkarrizketarako mailan, hor sortu da talde bat generoaren inguruan, eta gai guzti hauek planteatzeko asmoa dugu, eta lanean jarriko gara, esan dodan bezala, balde batetik administrazioek, beste batetik enpresak eta bestetik sindikatuek elkarlanean, eta ea gaigaren arazo hauei edo batzuei behar den erantzuna emoteko, ez, baina edozein kasutan hiruren arteko estrategia horiek bilatuz, ez. Eta sektore feminizatu hauetan badaude oraindik are zapalduago daudenak, emakumeak eta atzerritarrak direnak. No saben qué significa ser una empleada de hogar, qué significa ser una empleada interna. Aunque estés de noche,
¿Te crees que yo cierro la puerta de mi habitación en una casa y me olvido de que esté una persona enferma, dependiente? No. Dicen que nosotros venimos a abaratar la mano de obra y siempre dicen, no, pero es que en tu país la vida es más barata. Siempre hacen comparaciones. Somos la empleada, somos la criada, pero sí en sí no tenemos un rostro de cara a la sociedad que nos identifique por lo que somos. Ikusezinak sentitzen dira, emakundek ikusten ditu? Bueno, ikerketa bat egin genuen, zehatz-mehatz, zaintza lanen inguruan eta migranteak diren, edo atzerritik etorritatko emakume hauek betetzen dituzten lan hauen inguruan eta zeintzuk direzen euren baldintzak, helburua izan zen ikuste araztea zein den euren egoera neurriak jarri ahal izateko. Lehen aipatu da, segregazio horizontal horrek bideratzen ditu emakumeak lan mota batzuetara, hirugarren sektore horretan, zaintza laneratara, eta hori guztiz lotuta dago gure gizartean zaintza lanei ematen diegun balioarekin, ez? Guztiz beharrezkoak dira gizarte, edozein gizarteak aurrera egiteko, baina gero beste alde batetik ez dira behar den modun baloratzen, eta horrek ere bere eragina du gero horrelako kontratuetan eta horrelako lanetan. Aipatu duzu elkarrizketan soldata arrakala hori nolabait aztertzeko edo zigortzeko lan ikuskaritza bereziak sortu ditu Jaurlaritzak Bizkaian, Gipuzkoan eta Araban. Hemos seleccionado empresas de acuerdo con unos sistemas informáticos, unos programas que son predictivos de fraude que dispone el Sistema de Inspección de Trabajo y Seguridad Social. Tenemos ya hecha una selección de empresas en las que en principio nuestro programa predice que puede haber algún tipo de fraude o de desigualdades retributivas. Y esta campaña se va a empezar a realizar con actuaciones concretas ya. Bi galdera. Zer egiten zaie diskriminatzen duten enpresei, ze zigor jartzen zaie, eta bigarren galdera, zergatik dira ikuskatzaileak emakumezkoak? Bueno, lanean ari gara lan ikuskaritzarekin, hitzarmen bat sinatuta dugu, eta hitzarmen horren ondorioz, hasi ginen formakuntza bat ematen ikuskariak diren pertsona guztiei, han emakumeak eta gizonak ziren formakuntza horretan, ez ditut ezagutzen zehatz-mehatz lan ikuskaritzan prozesu honek zelan eramaten diren, zeren eta lan eta justizia departamentuaren menpe daude, baina edozein kasutan bai azpimarratu nahiko nuke hartu duten konpromiso hori, ez? Alde batetik formakuntzan sakontzea, bestetik unitate bereziak sortzea 3 lurraldetan eta formakuntza horrek aukera eman die hobeto identifikatzeko non egon aldiren ikusezinak diren arazo horiek, ez? Askotan ikusezinak diren egoera horiek eta espero dugu martxan jarriko direzen neurri hauekin identifikatu ahal izatea salatu aldirezen egoera horiek eta neurriak hartzea. Ez baina konkretuke ezin dizut esan ze motatako neurriak edo jartzen direzen. Hitz egin dezagun kirol arloaz, izan ere emakumeak ikusezinak izan dira eremu honetan erabat, baina duela aste batzuk San Mames futbol zelaia bete egin zen Atletikeko emakumezkoen futbol partida bat ikusteko. San Mamesen bizi izan genuen atzo oso berezi izan zala eta nik uste inflexio puntu bat izan behar duela, ez? Fue increíble la sensación de nada más entrar, cuando cayó el toldo con el León. Berrogeita 8.000 zale baino gehiago San Mamesen, beteta zegoen. Mugarria iruditzen zaizu, keinu bat, ikusi beharko da jarraipeniko ote duen? Nik uste dut horrelako keinuak garrantzitsuak direla, ez?
Azkenean, akzio positibo bat bezala ikusten dugu zelan jokalariak benetan posik zeunden futbol zelaia horrela ikusten eta beteta ikusten ez egun horretan. Eta horrek izugarrizko garrantzia zuen, baina niretzako benetan garrantzitsua izan zen armailetan zeunden neska eta mutil gazteentzako momentu hartan jokalari horiek referente bihurtu zirela, ez? Zentzu horretan balioan jarri, hartutako erabakia, ze hartu beharreko erabakia zen, baina egia da egiturazko neurriak direla planteatu behar direnak, eta egiturazko arazo horiei erantzuna emateko proposamenak. Nik pentsatu gure dut, lanean jarraituko dutela, helburu hau lortzeko eta berdintasunean, klubaren barruan, konkretuki atletin, berdintasunean aurrera egiteko planteamentu orokor hago bat egitea eta ekintza desberdinez osaturik egotea, diagnosi bat egin ondoren. Landaida, Anderea, nire aldetik azken galdera bat, indarkeria matxistari aurre egiteko lege berria aurkeztekotan zarete, ez dakit zerbait aurreratzerik balduzun, zeintzuk izango dira aldaketak, klabeak? Dakizuen bezala, 2005 urtetik gure berdintasunerako legea indarrean dago. Lege horretan atal berezi bat dago emakumeen kontrako indarkeriari aurre egiteko. Orain proposatzen dana da lege hau aldatzea, hobetzea eta behar berriei egokitzea. Bihar dugu zuzendaritza kontseilua eta aurretik prozesu parte hartzaile nahiko zabala egin da eta hortik prozesu horretatik ataratako emaitzekin proposamen bat eramango da zuzendaritza kontseilura eta espero duguna da herri itun bat izatea proposamena bera berdintasunaren alde eta emakumeen kontrako indarkeriari ere aurre egin alizateko eta erantzun egokiago bat emon alizateko. Mila esker, Landaida Anderea, solaskideak prest ditugu jadanik mailan, Asier Blas, Josebe Iturriotz eta Aider Alkorta, aurretik baina etenaldi labur bat egingo dugu, berehala gatoz. Hau gehiago izaskun Landaida, emakunderen zuzendaria eta mailan ditugu solaskideak. Asier, Gabon. Gabon. Eider, kaixo. Hola. Josebe, Gabon. Gabon, izkerrik. Asier, nahi duzunean. Gabon, Landaida emakundea, Anderea, markatu. Galderatxo bat egin nahi nizun batez ere emakunderi dagokionean eta zurire bai. Aurten azkenean, ulertu detenagatik, babestu egiten dituzue mobilizazioak, baina greba babesten dugu emakundek eta zuzendariak greba egingo du? Zergatik bai, zergatik ez? Bai, gure martxoaren 8ko kanpaina aurkeztu genuenean, argi izan genuen martxoaren 8an mugimendu feministak duela protagonismo osoa, kalera ateratzen diren emakumeak, horrexegatik gure kanpaina aurkezten dugu aurreko asteetan, ez? Baina bat egiten dugu mugimendu feministaren aldarrikapenekin pertsonen bizitza erdigunean jartzea, zaintza lanei behar den balioa ematea, zaintza lanak erantzukizunez banatzea, emakumeen autonomia ekonomikoa eta guzti hori jasota dago gure berdintasunaren 7. planean, ardatz konkretu baten, eta zuzendaritzatik eta langileak geldituko gara, eta parte hartuko dugu mobilizazioetan, bai. Josebe, zure daitza. Bueno, ni zaitu deituko Landaida Andereñoa. Eta, oso gustora gonaiz entzuten eta gauza asko esan dituzu, nik horrelako galdera zuk hartu nahi duzun tokitik, baina nik ikusten dudana da azkeneko urtetan, eta zu gainera esan duzu, 6 urte hauetan, ikusi duzu zelako ibilbidea eta zelako indarra hartzen ari da mugimendu feminista, ez? Kezkatzen nau 2005ko lege hauetan baditugu gatazka batzu, gertutik ezagutzen dituzunak, adibidez alardea, esate baterako, edo beste gatazka batzu gelditzen ari zaizkigunak, hortxe, orduan galdera da, zuk ez duzu uste momentu honetan
daukagun indarra honekin, ez lukela olako errefortzu bat egon behar Eusko Jaurlaritzan, horrelako emakunde, berdintasun politikak horrelako orain arte, lehen hitz egiten ari zinean ikerketak eta gauzak, baina orain ja behar dugu momentu bat nun kualitatibo eta kuantitatiboki nabaritzen den auzi edo salto handi bat, ez? Ez duzu uste horren beharra gaudenik, nabaritu egin behar da hemendikan urte hauetara kriston indarra dakagula eta hori berdintasun politiketan islatu egin behar da eta gauzak azeleratu egin behar direla. Bai, nik uste dut ondo esan duzun bezala gizartea gero eta sensibilizatuago dagoela berdintasun gaien inguruan eta horrela ikusi dugu ere gure berdintasunerako legearen ebaluazioa egindanean eta horrek egiten dauena da gizarte hori askoz ere exigenteagoa izatea berdintasun gaien inguruan, ez? Horrezegatik guk espero dugu eta itxaropen hori dugu planteatzen dugun legearen modifikazio hori mugarri bat izatea berdintasun politikak bultzatzeko eta berdintasunaren aldeko eta emakumeen kontrako indarkeriari aurre egiteko herri itun bat izatea eta horren ondorioz bultzada ematea berdintasunari, emakumeen kontrako indarkeriari behar den modun erantzuna emateko eta aurrekontu importante bat izateko. Horren itxaropena dugu eta azken finean proposamenean hori islatzen saiatu gara, baina gero dakizuen bezala legebiltzarretik pasatu beharko da eta ikusi beharko da baita ere alderdi desberdinetako proposamenak eta azkenean modifikazio hori onartzeko gai garen. Baina Josebek zioenaren hildo horretatik, zeinek esango dio ezetz legebiltzarrean, ezta? Zein ausartuko da, gauden unean eginda? Nik horrela pentsatzen dut, ez? Gainera, proposamena, prozesu parte hartzaile garrantzitsu baten ondorioz egin da, orain audientzia publikorako beste hilabete bat dago, gero bukatzen danean eta txosten guztiak jasotzen ditugunean, legebiltzarrean hasiko da prozesua. Orduan, nik uste dut alderdi gehienak erantzukizunez jokatzen ari direla berdintasunaren arloan eta emakumeen kontrako indarkeriari behar den erantzuna emateko eta gai izango garela. Pentsatu gure dut gai izango garela benetan 2005 urtean onartu genuen lege aitzindari bat eta oraingoan ere gai izango garela adostasun batera heltzeko eta datozen 15 urterako tresna egitea, tresna egokia egitea, ez berdintasunean aurrera egiteko. Espero dezagun ala izatea, Eider. Gabon, uste ikuspuntu pixkat ezkorra daukadala, nik ikusten dut oso batzutan aurrera egiten, baina beste batzutan ideologiko ikuste eta atzera goazela. Eta, aipatzen dena soldata arrakala, atzetik arrazoi ezberdina daude, arazo estrukturala dela aipatu duzu, baina, adibidez, ikusten duguna unibertsitatean matrikulazioak non matrikulatzen dian emakumezkoak eta gizonezkoak, atzera kada paus batzuk ere, esaterako, nik aurre hezkuntzako graduan nago, eta 80% emakumezkoak dira. Sektore feminizatutan lan egiten dugu. Eta, gero, lanaldi murriztuak emakumezkoak eskatzen dituzte. Lanaldi partzialak ere bai, eta gehienetan ez dira hautaskoak esango dugu, baizik eta, zaintzarekin lotuta edo eskatzen dira. Orduan, zer egin daiteke instituzio publikoetatik, nolabait, dinamika bekin edo amaitzeko, zenik azkenengo 10-15 urtetan ez dut aldaketarik ikusi, eta oso normalizatua eta naturalizatua dago, zaintzarako lanaldia murriztea, horre dauzkan ondorio guztiekin, ez? Eta Sara de la Rica ekonomilariak, eta berriz aipatzen du, emakumezkoak ez dutela hori egin behar, dituzten ondorio guztiengatik. Eta nik adibidez, arlo guzti hauetan, ez dut bat ere aldaketarik ikusten. Ez dakit, zein da zure iritzia. Aldaketak egon badaude, baina oso motel doaz, ez da? Eta realitatea da gaur egun emakumeak direla aipatu duzun modun, zaintza lanetaz arduratzen direnak, zatikako kontratuetan ere gehienak dira, orduan horrezegatik uste dut agian proposamen batzuk non gurasotasun
esango dut, baimenak, bardinak, transferi ezinak eta ordainduak izateak, agian, arlo horretan pausu bat edo nabarmenagoa izango den pausu bat emateko aukera emango digutela. Orduan, enplegu publikoaren lege horretan planteatuta dago horrelako proposamen bat, non gurasotasun baimen horiek bardinak izan daitezen eta transferitu zinak eta ordainduak, eta iparraldeko herrialdeetan horrelako neurriak klik bat egiteko proposamenak izan dira, eta espero dugu gure kasuan ere horretarako balio izana bai. Izaskun Landaida, Emakunderen zuzendaria, benetan mil esker, hau zago gehiagon izateagatik, eta tira, ikusiko dugu, greba egun horretan, martxoaren 8an zer gertatzen den, ia mugarria den, iaz bezala. Ziur baietz. Ia zer gertatzen den. Urrengo bat arte. Solaskideok, Eider, Asier, zer diozuen, non jarriko dugu azpimarra, nondik hasiko gara realiziarekin? Asier? Bueno, nik igual atentzioa deitzen dit, hemen Estatu Espainiarrean askotan hitz egiten da berdintasun politiketaz, EAen askotan hitz egiten dugu ere bai giza garapenaz, eta atentzioa deitzen dit atentzio gutxi jartzen zaion dimensio bati, dala sozioekonomikoa, gaur hortaz hitz egin dugu, eta asko hitz egiten dazken aldi honetan, baina egiten diren ikerketa guztietan, dimentsio sozioekonomikoan oso atzean dabil Estatu Espainiarra eta EAE bereziki. Adibidez, gender gap da txosten bat egiten dena Davoseko taldeak egiten duna Suitzan, eta da ikusteko ze arrakala dago munduko herrialdeen artean emakumei dagokionean, arrakala gizonezko emakumezkoen artean, dimentsio desberdinetan, dago osasun dimentsioa, hezkuntza dimentsioa, dago dimentsio politikoa eta dago sozioekonomikoa. Sozioekonomikoan Espainiaren posizioa da 80garrena. Hau da, erditik bera. Eta gure politikari askotan entzuten dugu, EAEren kasuan adibidez askotan ez da ze giza garapen handia daukagun, ze indizean ze aurreratua gauden. Eta askotan ere beste gai batzutan entzuten gu sozioekonomikotan ze ondo dagoen EAE Espainiarekin alderatuta. Espainiarekin alderatzen baldin badugu ere EAEren posizioa txarragoa da. Beste txosten batetan, Women in Business, Grant Thorntonek argitaratzen duena, direktiben eunekoa Europa Batasunean 27 da. 27 Estatu Espainiarrean. Direktiba kopurua altuena daukana Rusia da 47. EAE dago 21. Eta begiratzen baldin badegu enpresei ez dakatenak direktibarik, elkarte autonomen artean, EAE da bigarrena. 22arekin, eta Espainian bataz besteko 20 da. Atentzio deitzen di dimensio horrek daukan pixu txikia, ze askotan, beste gai askotan, gustatzen zaigu asko konparatzea Espainiarekin eta munduarekin. Eta hor, konparatzen baldin bagea, benetan oso atzekaldean gaude. Eider. Hor ere ez gara oasia. Nik emakunderi eskatu alzaio, seguramente eskatu alzaiona, baina nik uste aipatu ditugun diren neurri horiek emakume gehienei bez dietela eragiten, ez diot inolako importantziarik kentzen gaur onartutako, baina esatea kargo altuetan 50% emakumezko eta gizonezkoa izatea niri izan ondo irutzen zait, baina urtet kolektibo gehiena kanpoan ez nugula usteet Eskola Herriko emakumeen arazo nagusiak ez direla horiek, ez? Eta orduan segun eta zein dan ordezkaria bari da bere buruagatik edo bere arasotaz hitz egiten, ez? Hau izan daiteke baita ere autokritika batean ikuste gehienei, postu horretan emakumezko edo gizonezkoak egote zaiela importante. Eta hor ez dugu lana sartu, hor sortzen diralako benetazko gatazkak, ez? Ez dugu aipatu, ez? Elkarrizketa motza izan da, baina feminismo liberala deitzen diona... Gero etzen gorri buruz. Esan nahi dana da, orain badirudi batzuentzako ez da, feminismoa kolokan jarri da, eta arriskuan dago, eta barreta. Nik uste, diskurso hori lehen ere bat zegoela, baina orain lortu dena da agendan sartzea, eta batzuek gainera lasaitasunez aipatzea, baina lehen ere gauza guzti horiek esaten zian, orain batzuk uste zilegitasuna dutela esateko, eta beste batzuk espazio ematen diete
hori izateko, baina hori ez dago batetik bestera sortzen diskurso hori, bai? Eta feminismoa danean aurpegi honekoa eta erosoa ez dago arazorik. Baina nik uste, erosoa danean ez dela feminismoa ere, eta ez denik precisamente, etiketa jartzeko azu bai, edo zu ez. Baina praktika eramaten duzunean, inkomodoa da zuretzako, ondokoentzako, eta barra ez. Eta nik uste, gatazka txikiena zaintzaren nire ustez ez da gatazka bat. Ez da gatazka txiki bat, bai? Esaten dena nik hartuko lanaldi murriztua edo partziala, eta bar. Hau da, emakume askori, ez dainean burutik pasatzen hori negoziatu behar dutela ondokarekin. Netzako hori da arazoa izugarrizko dimentsioa daukana. Hori arazo pertsonal bada, bakarrikan negoziatu behar dana zure ondokarekin, nik uste askoz oso errotuta dagoela guzti hori eta horri, neuk ere ez dakit nola egin, nola sartu behar zaion, edo zer egin horren aurrean. Ez dugu hitz egin violentziaz. Zein da erronka nagusia, igual ez hiltzea, ez erailtzea emakumea zelako, esan nahi dut, gaudela askotan beste dimentsio batzuetaz hitz egiten, eta, ez dakit, benetan arduratzen garen, ez dakit, jerarkia bat ez dute egingoz da, lehentasunetaz, baina lehentasun askotaz. Elkarrizketaren lehen irakurketa bat, Josebe? Eske nik denborarekin eta naiz eta feminista radikal da sutxua izan askorentzako, baina nik ezin dute emakunderen historia kariño askorekin begiratzen dut. Eta kariño askorekin begiratzen dut, gauza askotan gertutik tokatuka zaidalako, eta asko gustatu zait esan ditu nahi bat gauza, bat emakundearen sorrera feminismoari aitortu. Eta esan emakunde hor dagoela Euskal Herrian mugimendu feminista indartsu bat egontzelako. Gogoratu nahiko nuke emakundeek, ez dizuet esango eta bromatan esan dizuet, baina zenbat alditan deitu dutara eta txistea egin dut emakunde nonoskunde. Baina zentzu batean, egon daitezke mugimendu feministaren ikuspuntutik anez, gauza asko egin aldira eta azkarrago eta, baina onartu behar dugu, eta nik adibidez, alardea aipatu dut, onartu behar da emakume hauek, izan direla urtetan zehar hor egon diran bakarrak, lege bat atera zutela gainera pioneroa izan zala eta ikuspuntu horretatik saiatu direla gauza asko konpontzen, ez? Eta gero nik azpimarratuko nuke, pena badala Urkullu Landairandereñoarekin batera ez egoteaz. Azken finean, hitz egin duenean bizitza erdigunean jartzearena, hori oso ondo dago, guk berdintasun plan bat egin genuen Gipuzkoako Foru Aldundian ikuspuntu horretik, Amerika Latinatik datorren ikuspuntu oso polit bat Amaia Perez Orozko ekonomilaria hemen estatu mailan oso ezagunetan eta landu duena, bizitza erdigunean jarri eta zaintza erdigunean jarri, eskeneri izaskuni entzun hori esaten, eta baina sinisten duela. Baina nun gelditzen da gero... Baina hori sistema kapitalistaren kontra doa, ez da, Josebe? Sistema kapitalistaren kontra dijo, depende. Nik uste eta berak ere aliantzak aipatu ditu, ez? Sistema kapitalistaren kontra dijo, depende. Zenbat iraun dezake sistema kapitalistak horrela zaintza kontutan hartzen ez badu? Zegertatzen ari da petrolarekin? Zegertatuko da momentu batean inpaktu naturala, hau da aldaketa klimatikoa? Zegertatzen da kapitalismoak talka egiten dituenean bizitzako beste elementuekin? Zegertatuko da gure hondartzak adibidez Donostian, ez dakizema metro kosta igotzen denean? Orduan, hasiko gara planteatzen eta agian kapitalismoak ere muga batzuk behar ditu. Eta nahiz eta adibidez emakunde izan, erakunde bat, gobernu baten barruan egonda, nik uste berdintasun politikak gertutik jarraitu ditugunak, argi dakagula emakunde ere, eta kasu askotan ikusi dugu gogoratzen duzu kuadrilla buskazita, saio hori hemen ETB-en jarri nahi izan zutenean da kriston bronka egontzan, eta zer gertatzen zen, emakundek esan zuen hori ezin zela emititu. Eta ETB-ek ez zion kasorik egin. Eta emakunderen atzean mugimendu feminista dago. Baina ez dut uste, Euskal Herriko EAen beste erakunde bat, duenik mugimendu bat horratzean. Orduan, papera nahiko hibridoa da. Nik adibidez, lanari buruz egon zarete hitz egiten. Nik ikusten dut gakoa eta da, berdintasun legeak onartzen zuen emakumearen defentsoria bat. Eta emakumeen defentsoria horrek lan egin behar zuen anbitu hain zuzen ere pribatuan. Asko aurreratu da, esparru publikoetan erresagoa dela eta eskumen handiago dakalako argidan bezala, eta oso importantea da administrazio publikoa eredugarria izatea zentzu horretan, baina defentsoria hori galdu egin genuen, sektore pribatuan adibidez ez dakagu inpakturik, eta badakigu horra adibidez emakundek izango duela muga bat, entzun ditugu Konfebasen deklarazioak. Larrañaga jauna dakarazo bat bizitza erdigunean jartzarekin. Emakunde
ulertzen du hanka bat toki batean eta bestean, edo hori horrela ulertzen dugula, edo momentu batean, eta nik horretan, uste dut konfliktu potente batetara goazela. Orain, martxoak 8 dakagu mahai gainean, eta esan, nik uste, momentu honetan, bai estatu mailan, bai internazionalki, ea dagoen mugimendu bat, kalean, duen indarrarekin, bizitzen ari garan, involuzio guztiai, eta ez naiz ari bakarri feminismoari buruz hitz egiten, ari naiz arrazakeriari buruz hitz egiten, ari naiz pobreziari buruz hitz egiten, zuk pentsioak atera dituzu, ea dago mundu mailan beste mugimendu bat erantzun bat eman dezakedana mugimendu feministatik aparte. Eta gai dena, adibidez, hori ez, aliantzak sortzeko, ez du esan, baina Emakunde oraintxe bertan lanean ari da Euskal Herriko mugimendu feministarekin, guk Euskal Herriko jardunaldi feministak egin nahi ditugu, eta Emakunderentzako estrategikoak dira Euskal Herriko mugimendu feministaren jardunaldiak, ez? 10 urteaz behin egiten direla. Nik uste horrelako erakundeak beharrezkoak direla, intersekzio horretan, aliantza horietan, gainera berak aipatu du mugimendu feministarekin aliantza aipatu du, eta ni ez nago ohituta entzutea adibidez, politikariai ez dut ikusten Urkullu esaten mugimendu feministarekin aliantza bat behar duenik. Ostiralean da hitzordua, greba feministarena, iazkoa mugarria izan zen aipatu dugu hortxe zegoelako pilpilean manadaren sententzia hori. Adituk diote, 4. olatu feminista datorrela, eta olatu horren muinean dagoela indarkeria horren kontrako borroka eta esplotazio, eta emakume asko sentitu direla identifikatuta bi ardatze horiekin, eta horregatik berrindartzen ari dela horren beste mugimendua. Ez dakite nola ikusten duzuen? Lehen esan dut ikuspuntu eskorra jarriko dudala, nik, zenbaitetan, ez dira bakarrik aurreko urteko irudiak, baizik eta gaztetxoak ikusirik, eta nola hitz egiten duten, eta, zentzu batetan, iruditzen zait, nik adin horretan nuena baino, kontzientzia gehiago izan dezaketela, zentzu horretan, baina nik gero, egunerokotasunean, alderantzizko, involuzioa aipatu Josue, jarrera batzuk, edo desente, ikusten ditut, ez? Izan ditezkela, modan jarri izan garai batetan, ez da, mikromachismoen kontua. Nik ez dakit mikromachismoak dian, baina nik entzuten ditudanean hitz egiten maitasunaz, maitasun erromantikoaz, jeloskorra izateaz, amatasunaz, eta bar, zesango izu, nahi iruditzen zait, atzera guazela. Nik ulertzen dudan bezala atzera guazela zentzu batean, ez? Ni adibidez, seguramente hau bakoitzari tokatzen zaiona ulertzen du, ez da? Larriena dela, baina ni adibidez amatasunaren kontuarekin, oraindik eztabaidak izatea zergaitik bai, zergaitik ez, edo justifikazio bat, niri hori adingazteko jendearekin ez zitzaidan gertatu, eta orain gertatzen zait, ez? Eztabaida diozu amatasunaren ama izan edo ez izan? 2019 nolabait justifikatu beharra zein da zure autua edo benetan ulertzea jendeak autu bat dala, ez? Eta nik uste nuen, gauza horiek ja, maila batetan edo belaunaldi batzuetan ja, gaindituak edo zeudela, eta orain ikusten dut esetz, ez? Eta batzutan, hainbeste nago aserretuta gai honekin, ez? Orain ikusten dut gainera, eta sektore ezberdinetan, eta orain hautagaitzak eta ateratzen ari direla, eta bakoitzak definitzen duena bere burua da abokatu euskaltzela eta ama. Eta hainez fijatzen gainera nor jartzen duen eta norkez, eta gizonen inguruan nik ez dakit. Aita dian, ez dian, eta interesatzen zait, bat erez. Baina, kuriosoa irutzen zait, emakumezkoa jartzen. Ez dakit ulertzen, dan zesan nahi dudan, Eta jartzen badute txalotu egingo dugu. Orduan, ze gertatzen da horren inguruan, nik uste dut ere badagoela nahiko aztertzukan erik, izugarrizko atentzia ematen dit. Involuzioa ikusten duzu zukere, hasier, ez? Baikorra guazara? Ez, aspektu batzutan egia da, gazten artean ez dakit izango da edabideek eta duten indarragatik edo, baina berriro ere, egia da umeak ginean, gutxenez 80. hamarkadan umeak izan ginean, eta gogoan dokat behintzat ikastolan oso importantea zen, genero rolak eta ez bere iztea, jostailuekin eta zaintza berizia izatea, eta nengoan tokatu zitzaidan jutea plaza berrira. Igande batean, igual hemen ikusentzule jakingo dute behintzat Bilbokoek, plaza berrian umeak eta egoten direna kromoak eta trukatzen, ezta? Eta, ikusi nu, daudela mutilak alde batetik, kiroletako, futboleko kromoak eta trukatzen, eta
neskak daudela printzesen, eta da, printzesenak, ez dira, eta horrekin daraman genero rol guztiarekin. Eta daukadan sensazioa da, nera beharoan eta hori ere asko berproduzitzen nahi dela, eta justu nik usun lagun bat, alaba daukana 5 urteko, eta zen ni justu kontrakoa naiz, baina neske alaba, eta etxean jaso duna kontrakoa da, baina badago impulso bat, eskolatik, edo baiten ikusiko du, eta, nik irakasten dionaren kontrakoa egiten du, eta printzesen kromoakin norte bilen. Josebe. Ez dakit, involuzioa bai eta ez, nire ez gaztekin, nik barkaira zuen, baina ni lesbiana transgenero bat izan nintzen Ordizian 8.000 biztanleen herri batean, eta orain dela 20 urte egoera horretan bizitza, edo orain, nik adibidez lehen emakundez 30 urte eta gero zerbait aldatu da, sentitzen du, baina bai. Ni adibidez nire lagunek lesbiana kalera ateratzen zirenean jipoitu egiten zituzten, eta orain ja ez gaituzte jotzen, ez ditugu eskerrak emango, baina nik uste involuzioa bat dagoela, matxismoa berrantolatzen ari delako, beraiek aipatzen ari dira gauza bat, egia da, 80. hamarkadan Euskal Herrian borroka honetan bizi ginen, eta borrokak ez zituen generoak bereizten, edo rockaren estetikak ere ez ditu hainbeste generoak berezi, edo punk estetika ez ditu hainbeste generoak berezi, eta orain egia da, estetikoki, eta Euskal Herrian hau txokantea da, mutila geroz eta mutilagoak, eta neska geroz eta neskagoak, edo kroasanak, gimnasioaren eta maskulinitate doiek. Bueno, nik ezagit hori noraino, izan daiteke hori involuzioa, baina nik gaur egungo gazteek ikusten ditut, prestatuagoak gauza batzuetan, gaitasun gehiago dakatela gauza batzuetan hitz egiteko, eta bai ikusten dudana da, gazte gaxuak, momentu honetan involuzioa dator, sare sozialetan dagoen antolaketa, ikusten duten pornografia erabat matxista bat, sexua ikasteko modu bakarra da, kontestu hori, ikusten dut involuzioa ikusten dudanean, momentu honetan legala dela partido politiko bat esatea, Espainian ez dituztela emakumezkoak akatzen, salaketa faltsuak hor darela, involuzioa dator matxistak antolatzen hasten direnean. Sare sozialetan, egi ostea gamai gainean dakagunean, diskutitu behar ditugunean egi evidenteak, orduan datorkigu involuzioa. Eta nire ustez, involuzioa dator momentu honetan, eta argi ikusten dute, alde eskuindarrenak eta fascistenak argi ikusten dute feminismoa da larerioa. Feminismoa jomugan hortxe dute eta badakite zergatik, ez? Kasadoren familia hori da involuzioa. Hori da azken finean tipoa egotea, 70. hamarkadako apaiza baten diskurtso batean sartua, esatea guk ez dakigula zer eramaten dugun barruan, esatea maltratadore bat jakinda urtean gutxi gora bera 115 emakumera hiltzen dituztela, esatea dela ese que no trata bien a las mujeres. Orduan, hori da involuzioa, eta hori azken finean komunikabide guztietan normaltzat hartzen denean, eta onartzen bada lamanadako bortxaketa praktika sexual arruntat ezela, lehen esan duzu urte badaramagu kalean daude, kalean jarraitzen dute, hori da involuzioa. Baina nik gazteek ikusten ditut geroz eta prestatuagoak, eta kaleen neskak geroz eta antolatuagoak, eta jaukatzeko, involuzio bat ikusten dut ere ezkertiar mugimenduetan, momentu honetan dago neomarxismo de txitxilinabo bat, ez duen artikulatzen ez klase kontzeptua ondo eta ezer, eta berriro ere, gaude, Vox, enemigoa feminismoa, eta ezkertiar neomarxista hauen artean ere enemigoa feministak. Orduan, involuzioa da azkenean bukatzen badugu feministak sorginekin batera zutetan erreta. Orduan dago involuzioa, baina nik espero dut benetan indarra erakustea kalean eta gutxienez gaur egun orain dela 10 urte ez zegoen indarra kalean. Orduan hori txalotu behar dugu. Eta feminismoaren artean eta feminismoaren kontra sortutako mugimendu horren erdigunean kokatu nahi duen beste feminismo suabeago bat sortzeko nahi ikusten duzu, ez dakit, badirudi badagoela hor feminismo bat agian eduki erradikal hori kendu nahi diona, edo bestelako hain eraldatzailea izan ez adin. Gaur Julio Goikoetxeak honen inguruko artikulu bat idatzi du berrian, eta iruditzen zait agian, referentzia egiten ari zela Ines Arrimadasek berriki aldarrikatu duen feminismo liberal horri. Reivindicar el feminismo
desde el liberalismo. Hoy vamos a presentar nuestro manifiesto por un feminismo liberal, por un feminismo moderno, por un feminismo inclusivo, por un feminismo que no excluye a nadie que quiera estar en esta lucha por la igualdad. Y lo vamos a hacer sin complejos. Un feminismo que no deja a nadie atrás, que no criminaliza porque sí. Hortaz, Arrimadasen arabera, feminismoa ez da modernoa, baztertzailea da, eta ez da inklusiboa. Bueno, nik ez da baian zartuko hori zer dan, ez da? Baina nik bai uste, ez dakit hitza zuzena da, kontzeptua, Josek askoz gehiago daki eta esango idez, baina nik pentsatzen egon naiz honen inguruan, baina feminismo ezberdinak existitu direla, bai. Eta ez dakit feminismo liberala kendu ingo, osea, Arrimadasen adierazpena, baina nik ulertzen dudan moduan, nik feminista liberal pilo bat ezagutzen ditut. De hecho, ezagutzen ditudan gehienak dira. Esplikatu, ezan nahi, zertaz arduratzen dira, edo bereiek nola zergaitik ulertzen dute feministak direla, bai? Eta orduan, lortu nahi duten posizioa da, bere klase sozialeko gizon heterosexual txurien pozizio hori, baina astuta gainontzeko diskriminazio desberdintasun guztiak. Hori existitzen da? Bai. Hori ez dakidan zehazki ulertu aldugun feminismo liberal bezala, bai? Horregatik galetzen hori etiketa hori dan, baina feminismo ezberdinak existitzen direla? Bai. Borroka ezberdinen transversalitatea, bai? Klase borroka derrigor barneratu beharrena. A ber, hemen mugimendu ezkertiarrek, alderdi ezkertiarrek, klase borroka, klase gatazka, handi batean utzi dute. Benetan uste dugu, bai? Orain, kapazitatea lortzen badu perfecto, baina oso zaila da mugimendu, bai, feministarekin hola bat egiten dutenak edo euren burua feministatat jotzen duten guztiak hori ere barnean izatea, bestela beste gizarte bat izango genuke. Horra, nik berizkut inorri etiketa jarriko, baina nik eno esaten dutenak, bai, euren burua feministatat jotzen dutenak eta bapatean borroka guztiak kontutan hartzen dituztenak, ba, asko daude, baina ez guztiak inolaz ere. Zuzendu aldiazu, Bai, feminismo liberala existitzen dela, bai, orain, Arrimadasek esaten duen hori dela, ez. Hori izan dut, baina... Ba, ez karo, ez da gertatzen da. Baina ikusten duzu saiakera bat feminismo deskafeinatuago bat sortzeko horren inkomodoa ez dena, eta... Hombre, a ber, da, helburua da feminismo matxista bat sortzea, ez da konturatzen zaren, zati gainera da feminismo bat, nun aurpegiratzen duena da, bestea garela feministo eskluiente bat, bestea garela gaiztoak, eta beraiek izango direla onak, hori ez da feminismo. Ez nahi dut, zure posizionamiento feminista botatzen duzunean, esan zergatik zara liberala. Liberala izan beharko zara bakarrik sistema ekonomiko honetan kokatzen zarelako, kapitalismoak ez ditzulako inungo ardurarik edo inungo problemarik sortzen berdintasun honetan, eta zu nahi duzuna da, partxe txiki batzuk, hainbestez jotzea, hainbestez bortxatzea, eta lau gauza gutxi, eta punto, eski hori da, berak planteatzen ari dena da hori. Feminismo radikala, ez da feminismo radikala, garrasi gehiago egiten dugulako, bigota daukagulako ni bai, baina itxusiagoa garelako eta gizonak gehiago gorratatzen ditugulako, ez. Gainera, feminismo radikalean, nik dakidala, historikoki ere egon dira gizonezkoak feminismo radikalarekin bat egin dutena. Feminismo radikalana da, esaten duena da. Azken finean, momentu honetan, gizartean dagoen elementurik importantea da nola produzitzen den gure gizartea. Gure desira, nola ulertzen dugun gizon izatea, emakumin izatea, produkzio sistema horri, produkzio sistema horren ondorio bada. Orduan, gure espezia nola zaindu, nola erditu, nola guzti hori da fundamentala, hori da debate fundamentala, eta guzti hori aldatu egin behar da. Eta ezin dugu izan sistema ekonomiko bat, nun suposatzen duena da, emakumezkoak doainik eta maitasunaren gatik lan pilo bat egingo duguna, eta gainera gure burua jarriko dugula horrela maltratadore bat akatzeko. Orduan, Ines Arrimadas egiten duena da iraingarria. Zatik, antzuk egin dezakezu, ezaugarritu zure feminismoa. Feminismo liberala zer da, kapitalismoarekin bat egiten duena. Baina ez esan, beste feminismoak, eskluyentea garenik, gainera, urteak eta urteak daramagu feminismo radikala, pentsatzen nola egin, zakileak eta aluak baino haratago ikusteko, izitzeriteko emakume eta gizonetatik, arraza eta diskurtso dekolonialak txertatzeko, eta horrek suposatzen du debate potenteak eta gaiak sakonki lantzea. Baina
emakume honek, Arrimadas emakumeak ez du egiten hau. Emakume honek egin du hau, martxoak 8an argazki bat atera nahi duelako. Hau da, zuriketa more bat. Hau da, aurpegi, lotxagabea izatea, Voxekin paktatzea Andaluzian, eta gero martxoak 8 manifestaziora jun nahi izatea. Tarrotarako asmatu behar du termino hau. Baina feminismo liberala asmatua dago, Arrimadas ez da horren ezer, eta feminista liberala izan nahi badu, orduan igual greba ez da bere tokia. Eta argazki hori ez da bere tokia. Ulertu dezala, ze oinarri edo feminista liberalak Ronald Reaganekin ere egon ziren. Baina ez zeuden mugimendu feministarekin grebak egiten. Eta Eiderrek aipatzen zuenaren arira, feminismoa ere izan daiteke batzutan kontraesankorra edo zapaltzaile izan ere, zuk zenion, Eider, esate baterako emakume bat emanzipatzeko edo etxetik kanpo lan egiteko agian beste emakume batzuk zapaltzen ari da, bere ordez. Baina hori mugimendu feministak analizatua daka, eta horiek dira debateak, hori da zaintzen katea, eta gugorra esaten dugu, kolonialismoa jarraitzen du, eta kolonialismoa jarraitzen du hemen barruan, eta hemen zaintzaileak eta jarri dituzu ez, baina horrek ez du esan nahi, gauza bada, mugimendu feminista, eta gero zuk zure etxean, zuk esatea feminista zarela. Inungo, nik esan dezaket ere, Frantziako erregina naizela. Bale, feminista izatea da, autokritika izatea. Zaintza lanetan adibidez, ez dakit, nik ezagutzen dut, adibidez, emakume bat esan duena ez, nik nire etxean ez dut inoiz sartu beste donor nire etxea garbitzera eta nire kaka garbitzera. Beste batzuk esaten dute, nik egiten dudana da, soldata duin bat hor jarri ez, baina problematizatu duguna hori feministak izan gara. Gero, individualkin koherentziak daudela, milaka. Baina eske emakume hau ez da antolatu mugimendu feministarekin. Eta feminismoak izan ditzazke hankasartze asko eta debate asko, baina nik uste dudana da ez dugula hau egiten. Hau da, oportunismo politiko gutxa, eta tipa honei duena da martxoak 8an argazki bat atera, eta jungo da bestearekin, eta gero, eta Pablo Casado igual ere agertzen da, eta gogoratzen dizue, sekzion femeninan, aseran, desdakit entzun dituzuen sekzio femininaren diskurtsoa, baina sekzion femeninan, gizon batek esaten zuen, no se olviden que el verdadero feminismo es el que pide para la mujer las tareas que le corresponden, eta horrela esaten zuten. Benetako feminismoa da etxean gelditzea. Hori sekzion femeninak esan du eta esaten zuten feministak zirela. Sekzion femenina hori esan badu, Arrimadas esan dezake nahi duena. Eta argi dago ere gizon feministek bestelako gizontasun, maskulinitate ereduak bilatzen hasi beharko direla eta birkokatzen, nola ikusten duzu Asier? Bai, hortaz ari izan ointxe bertan Josebe, ez da? Feminismo eta hitz egiten dugunean, eta inkluso gizonezkoen batzutan lotzen direnean feminismoarekin, hor batzuk maskulinitatea zentroan jartzen dute eta deseraiki beharra, eta beste batzuk berriz ez, esatu dutena da berdintasuna, berdintasun ekonomikoa, ez dakizer, baina jakin badakigu sustraiak oso sakonak direla, eta alde horretatik nik uste momentu hontan dagoen beldurra eta dagoen kontrako mugimendu hori feminismoaren aurka dala hain zuzen ere behintzat Estatu Espainiarran ze munduan denetik dago, zengo nukenik. Jumarko bainatik herrialde, baina Estatu Espainiarran egia feminismoak hartu duen olatua batez ere etorri dela feminismo radikaletik. Hau da, zentruan jarri dena, ze maskulinidade tipo daukagun, ze feminidade tipo daukagun, eta ze motatako gizarte sozioekonomikoa daukagun. Eta alde horretatik, Eiderrek esaten zuenarekin, egia da ezin dakiokela eskatu feminismoari beste ezkerreko batzuk egitez duten egitea, baina momentu enten seguruenik zentruan gehien jartzen duena arazo sozioekonomikoa momentu enten feminismoa da. Eta behintzat egituraz ikuspegitik, ez da? Egitura maskulinidadea deseregitza egituraz hitz egitea da, eta kapitalismoa desegitea da egitura desegiteaz. Ze orain arte ezkerreko alderdik eta hitz egituen dena batez ere zer da? Gastu sozial gehiago, baina nik ulertzetenagatik behintzat feminismo radikalak proposatzen duena ez da hori bakarrik. Askoz ez gehiago da. Esaterako? Zaintza erdigunean jartzea, momentu honetan erronkari potentena adibidez ikustarazten ditugunean, nola egiten da greba bat zaintza munduan? Eta hori lortzen ari gara, imposiblea zan, orain dela 20 urte, orain dela 10 urte esaten genuen, emakumea gelditzen bagara mundua gelditzen dugu. Baina guretzako hori demostratzea imposiblea zan, eta orain maigainean jarri dugu. Eta maigainean jartzen ari garena da, beste balio batzuk daudela.
Osa, nik ezaki kapitalismo etiko bat egon daiteken, baina argi dagoena da, kapitalismoari jendea etzaio inporta, erdigunean bizitza jartzea suposatzen du beste logika batzuekin funtzionatzea, eta gizartea antolatzea beste lehentasun batzuekin. Eta badirudi gizarteak horrekin bat egiten duela. Jendea ulertzen ari da zaintza greba egin behar duela. Gizon batzuk ulertzen ari direla, igual lantegitik atera behar direla, baina egun horretan zaintza guztiak ziurtatu behar dituztela. Orduan, nik uste gizarteak ulertzen ari dela, zein den aldaketa hori, eta greba hau, arrakastatxua bada, da lehenengo aldiz, planteatzen delako greba historikoietatik aldaketa bat. Nun ez dan bakarrik lantokietara begiratzen. Baizik hitz egiten ari da, greba holistiko batetaz, orokor batetaz, hau da, ikustarazteko zenbat elementu beharrezkoak diran bizitza mantentzeko. Eta horrek ikusi zelako indarra duen. Osa, nik uste dut orain beste greba bat horrela planteatua, ez litzateke, ez luke olako arrakasta bat izango, eta gainera oso estrategikoa da. Eta gero, begirazuk esan duzu, ze sektore ditugun momentu honetan gatazkak, zainketa guztiak ditugu zalantzan. Eske momentu honetan bizi gara gizarte batean, ulertzen duen, Ronaldo bezalako tipo batek, kobratu ditzazkela milioiak, lapurtzeko, bortxatzeko, nahi duena egiteko, futbolaria izateagatik, eta erresidentzia batean lan egiten duen emakume bat, ezin da 1.500 eurotara iritsi. Orduan, feminismoak esaten duena da, haizu, gizartea burutik gaizki dago. Ezin diogu lehentasuna eman olako pertsonaje bati, eta gero gure zartxuak utzi hiltzen, egoitza batean aparkatuak pertsona batekin ez dituenak 5 minutu, pertsona hori dutxatzeko, gosari bat emateko eta txukun goizean usteko ez. Orduan, hori da feminismoa jartzen duena mahai gainean, eta da paradigma aldaketa potente bat. Da kasue, Gipuzkoako Foru Aldundian berdintasun plan bat eginda ikuspuntu honekin. Nola egin bizitza erdigunean jartzeko. Eta benetan eskertzekoa da, Landairak esan duena, zetik esan nahi du, naiz eta EH Bilduko gobernu batean berdintasun plan bat egin ikuspuntu honekin, bera, PNV-ko gobernu batekin, erakunde bat, emakunde bezalakoa, ikuspuntu hori jarri du, eta esan du gainera, greba hau gure berdintasun planarekin bat egiten du. Nik uste ez dagoela horrelako grebarik, eta ez dagoela horrelako diskurtso politikoan ambiziosorik. Buelta eman bertzaio, ikustarazi behar da, eta ikustarazten ari gara. Ez dago beste greba bat, ikustarazeko diren etxeko lanak, umen zaintzak, janarian nor prestatzen duen, guzti hori ez da ikustaratzen bestela. Eta ez da ikustaratzen ze importantzia da gure gizartean. Bizirik jarraitzen dugu zaintza lanengatik, ez petrolioari esker. Antoz nago. Esan duen guztiarekin, hau da, nik nire egunerakotasuna edo nire ingurunean ikusten dudana, hori da. Ez dakidan arazo nagusia, arrakalaz hitz egiten dugu, ezberdintasuna, baina horrek azken finean, era batera edo bestera denok bizizan dugu, ikusi, sufritu, nahi duzu bezala ez. Eta interesante irutu zait nola saldu dian emakumezko helduak, bai? Eta asko, berandu, baina guain jabetu diala, eta niri hori horrek kriston oposa ematen dit. Beti hitz egiten dugu, 18-16 urteko gaztetxoetaz, baina nahi orain 70 urteko emakumezkoak esatea planto ingo dugu, edo orain entzuta orain jabetu gara, bai? Doainik eta eskerga dezen balan egin dugun, eta nik orain entzuten dut horrelako diskurso horiek eta horiek ere mai gainean jarri nahi dituzke, ez da? Nik uste dut mugimendu feministaren arrakasta bezala ere. Eta alderdi politikoak non geratzen dira honetan guztian, jakin izan dute birkokatzen, posizioak hartzen, euren programetan txertatzen? Nire ustez ez dira jabetu, bai, zenbaitek, gizon askok, berdintasunerako euren privilegio posizioak utzi behar dituztela. Eta hori asumitu artean, egingo dezu nahi dizu plan, hauteskunde, programa, etiketa argazki, hori asumitu ezean, esain eskoa izango da. Niretzako erronketako bat da ikustea guzti honek orain arte eragiten ari da politikan, baina noraino ere itxiko den eragin hori. Eta alde horretatik, gainez, orain justu, maiatzaren, apirilaren 28 hauteskundeak dira. Orduan, greba honen ostean, hilabete eta erdira, hauteskundeak izango ditugu. Oso interesgarria ikusiko izango da ikustea zer gertatzen da. Benetan, zer gertatzen da, Vox, Casado eta Ciudadanos,
Eta gogoratu dezagun, Vox sartzen danean Espainia parlamentuan lehenengo aldiz verbalizatuko da, egiten dugun egunero, ez da matxismoa egunero dago, baina verbalizatu egingo da, eta erasoa argia izango da alde horretatik, eta hor ikusi beharko dugu ze indarra erakutsiko duen feminismoak. Ikusiko dugu beraz zer ematen duen ostiraleko greba feminista horrek. Asier Las, Eider Alkorta, eskerrik asko, Joseba Iturriotz, mi esker, hauza gehiagon izateagatik, zuen analisi eta azterketa interesgarri horiengatik, etxeko eskerrik asko hortxe egoteagatik. Datorren aste artean itzuliko da hauza gehiago, ondo izan.